Lizarrustiko Nafarroako aldean, 1936an fusilatutako olaberritar baten gorpua aurkitu du Aranzadi Zientzia Elkarteko talde batek. Bertan izan ziren Ana Ollo Nafarroako herritarrekiko eta erakundeekiko harremanetako sailburua, Josemi Gaston Memoriaren Institutuaren zuzendaria, Eneka Maiz Etxarri Aranzko alkatea eta hildakoaren senitartekoak. Azken hauentzat, egun pozgarria eta hunkigarria izan zen, horrenbeste denbora eta gero Marcelo Lasaren gorpuzkiak topatu ondoren. Pentsa, 82 urte bete die abuztun 25en. Pasadan abuztun 25en bete die 82 urte hil zuela. Eta hoxe, denbora hau behar izan da, instituzionalki eta bestela ere, honea iristeko. Lehen hau nahi izan gendun, ja bada ja 12, 15 bat urte, etxeen komentatzen gendula, entzuten gendun besteek nola izien, exhumaziok eta nola izan jendea, eta guk egin beharko dugu zerbait, eta, batekati eta bestekati zehaztasunik ez genduken, eta zehaztasun bat ekarri zitenen, ia pertsona batek, liburu baten azaltzen zan lekue eta nola gertau zan, ia hasi ginen pixkat oraindik ere, zehaztasun gehion bila, eta zorte handi izan deu, jende askon, arten, hori lekuko ba bilau gendun, garai hartan umea zana, 6 urte zeuzken eta ikusi zon ez tiatzen, zatik, hor atzeko errekan, arrantzan zeon, aite eta osabakin, tirok entzun zitunen, gerturau zan honea, eta bilau zituen bi gizon hemen, gure osaba hilda zeukatela sendan etzan da, eta ondoren, hartu eta gora xiogo eman da nola lurperau zuen, oain ikustezun tokin. Istorio hori bukau egiten da, eta beti gelditzen da gero zerbait, historia erasteko, baina bai, oso gustoa gare, zatio momentu baten, pentsau gendun, ez ote gendun bilaukore, zatio ikustezu. Lekue zabala da, markatu gabe zeon, nahiz eta urte askotan markatuta egon omen zen, baino 82 urte eta gero ia basoa dao, hori, ez zeon inungo seinaleik, ez, losa, harri losa bat, o gurutze bat, o eon zan, garai baten, eon mentzan, baino oain ez zeon ezer. Eta zorte handi eduki du eta oso gustora gare. Eraildako senitartekoaren memoria eta gertatutakoa bizirik mantendu nahi du familiak. Marcelo Lasa Zeberio zan, Olaberrin jaioa, eta 17 urte zeuzkela fusilau zuen hemen. 18 urte bereko urrin beteko zituen. Guk entzun deuna da, bere garaien, hor, gerrea lehertu zan garaien, hori, ez zan, ez zon, gerra egin nahi, Francon alde, eta rebeldi puntu horrekin, gaztetasunek ematen du rebeldi puntu horrekin, pixkat oldartu egiten zan, hori, herriko eta goierriko frankisten aurka eta gainatik hona, eta ez zan gustoko, enbarazo egingo zien, eta bera eta beste batzuk ere herrin garbitu zituzten, eta, hori, pixkat, bestek, normala dan bezala, bildurtuta gelditu zan, da herrie pixkat hipnotizau zuen, hauei emandako egurrarrekin, eta hola ikusten denik. Bere garaien, hori, jendekin hizketan da, bai, soldaduk hiltzen zizkien da soldaduk, eta nik lehen esan dut, ez dakit nik soldaduk zien, o harakinek zien, baino dakitena da, hori, hiltzaileen tarten, Olaberriko bat eta Ataungo bat egotea oso gogorra egin zaigu hori. Eta esan behar da, esan behar da. Gogorra egiten zanei, ikustea, politika edo gerra edo sistema politiko bategatio, nahiz eta askotan gertatu den, da seguraski zoritxarrez gertatuko da, gogorra egiten zanei, begi eta behi daudiozun, pertsona bati, auzoko bati, hiltzaileetako batek 25 urte zituen garai hartan, gure osabak 17, 18 betetzeko. Ia bere ama eta familia osoa ere ezagutzen zuen. Eta oso gogorra egiten da jakitea pertsona harrek, hiltzola, eta gaina voluntario presenta omen zan bea prest gure osaba hiltzeko beste ataundar baten laguntzaz. Eta hori gogorra egiten da. Eta ataundarra ere badakigu, zein zen nere aitona Jazinto munduate, ataundik, ataungo aiatik jundakok, ezagutzen zun, eta baita ere aurpegiratu zion bere koinatu hil izana gerra ondorengo urteetan. Aranzadi elkarteak Nafarroako gobernuarekin duen hitzarmen bati esker atera ahal izan da lurpetik Marcelo Lasa Zeberioren gorpua. Dentro de las iniciativas que existen en la memoria histórica, una parte importante es las fosas comunes. Hay otros aspectos más que se consideran y se tratan. Nosotros concretamente estamos metidos en esa responsabilidad con convenios tanto con el Gobierno de Navarra como en la Comunidad Autónoma del País Vasco, y así hemos podido intervenir en esta ocasión en una fosa de la que teníamos noticia histórica, porque aparecen algunos libros publicados ya en su momento y en el exilio, o sea, noticia de este caso. La cuestión es que los testimonios orales ahí coincidían. Aquí viene una persona que siendo niño recordaba perfectamente cómo había un camino y cómo había un bulto en la tierra donde había una persona enterrada que era de Guipúzcoa, y efectivamente, como una vez más se ve, es cierto, todo es verdad, hemos encontrado los restos. Salió primero la munición, los restos están bastante estropeados, de todos modos haremos los análisis que sean posibles, y yo creo que no tenemos duda de que hemos encontrado a ese vecino de Olaverría del cual está la familia presente, y esto tiene su importancia, porque si se están haciendo esas tareas es porque le importa a la familia, pero es también cuestión de interés público. Y con esto quizás nos damos cuenta de que aquella tragedia a la que teníamos noticia a través de nuestros padres, pues fue de proporciones enormes, porque hay que imaginarse la situación concreta de estos familiares buscándolos, sabiendo que la han llevado hacia Navarra, y en ese hacia Navarra alrededor de Lizarrausti, pero con esa imprecisión que ahora se concreta y se objetiva, y haremos los informes para acreditar que el hecho es cierto. Los restos ahora se llevan a la Facultad de Medicina, al Laboratorio de Antropología Forense, y se hacen unos análisis. De todo esto al final hay un informe. Lo más importante es documentar lo que estamos haciendo, fotografía, vídeo, dibujos, testimonios, todo. Y haremos un informe amplio de esta tarea. Pero en la parte analítica lo que hacemos es estudiar la causa de muerte, si es posible, los restos están un poco estropeados, pero ya veremos, y también la identificación. La identificación se hace con las pruebas genéticas, para lo cual veremos si somos capaces de extraer ADN del hueso, que aquí está muy afectado por las raíces de los árboles, estamos en la mitad de un bosque, en una zona lluviosa, y se estropea el hueso y también el ADN, y por supuesto con una comparación a los familiares. Por lo tanto es un proceso de laboratorio que tardará unos meses, pero bueno, suele ser más complicado cuando estamos en una fosa donde hay 7 o 12 o 15 o hasta 90. En este caso, siendo uno, tampoco me parece tan difícil que podamos acabar pronto el informe, y supongo que esto además nos llevará a un acto institucional con la presencia de las autoridades locales, del Gobierno de Navarra, también de la Comunidad Autónoma del País Vasco, porque si es un guipuzcoano encontrado en Navarra, todo eso se va a poder hacer, y tengo la impresión de que ese acto, y en Olaverría obviamente, tendrá su importancia llegado el caso. Puede ser de 1900.